Aire garbi berriarekin Koko eta irrikak asatzeko elkarrekin Bihotzetik ezpainetara hitzak doaz mara-mara Gure hizkuntzaren bidean elkarrekin airean Besoak astindu gora eta bera Bazen aurten ametxategi Nire kasuan, nik ez nintzen beste kastin egin zen ni apuntatu nintzen zuzenean Nikoleren papera egiteko. Nire kasuan izan zen nire ditu zidat eta zantzea dut nerea guazeneko kastina dago, enteratu zara, apuntatu zaitez, gubiok Bilbokoak gara. Orduan, Bilboko kastinera egitera jomo nintzen, baina lotxa gantzidan ezakit. Azkeneko momentan esan dena berez, nik hau ez dut egin nahi, lotxa gantzidan, ez. Orduan, Bilboko kastinera zintzen dira. Zer gertatu zen? Geratu nintzela con el run-run. Eta nintzen Donostiko kastinera, orduan, Amarekin nintzen kastinera, eta bertan egin nuen Nikoleren papera, hasierako kastina izan zen abestea, dantzatzea eta antzestea. Eta, bai hori zen etxera, zimaz, zantzeutan, daituko zaituztegu zerbait dakigune. Egin pizkatxo bat antzera. Ikasteak gara, ikasleak. Nik adibidez unibertsitatean ikasten dut, Sarak Madrilen ikasten dut. Esan ziguten, lehenengo musuan, eta nahi du pia bat baino, lehenengo musuan. Bale, eman musua mantendu, eta, esango ditugu, nora mugitu kamararentzako, bale, eta gu iso. Musua bate, eta horrela, baina begiak horrekin, en plan, bale, pixka bezkerrerago, bale, pixka atzerago, eta bai, musua bate, eta daruna pixka txalako lotza, bai, kriston lotza, hasiena, baina gero ja. A ver? Zekiro gustatzen sexualitatea. Nik egiten nuen surfa lehen, eta nik hokeia. Nik surfa egiten nuen, eta egiketa. Eta irrikak asatzeko elkarrekin Bihotzetik ezpainetara hitzak doaz mara-mara Gure hizkuntzaren bidean elkarrekin airean Libre egan txorien antzera Besoak astindu gora eta bera Bazen aurten ametxategi bilakatzen Euskararen erritmora denok eskuak gora Bazen aurten ametxategi bilakatzen Euskararen erritmora denok eskuak gora Euskaraz bizi gure naia Zaiatu ezkero ez da zaia Elkarren ondoan eta Maite zaitu